Xenpelar dokumentazio jardunaldiak orain dela 4 urte abiatu genituen eta batez ere gaia da Euskal Herrian zehar dokumentazio mailan dauden gaiak ekartzea eta gogo eta bultzatzea. Gaiak edozer izan aldira, beti ere dokumentazioa tartean dagoela, ez? Baina abiatu ginen batez ere gure jakintza edo esperientzitik eta mintzolatik elkargunean, ahozko kultur sorkuntzen elkargunean egiten den gogoeta edo bultzatzen den gogoetatik egin genuen lehenengoko edizioa eta orduan gaia izan zen euskal antzerkiaren dokumentazioaz eta hor ze nolako egoeran zegoen jakitea. Bigarren edizioan egin genuena zen inpuin kontalaritzari buruz, inpuingintzari buruz, eta hor baita ere hainbat gai agertu ziren. Eta lehen urtean egin genuen kantugintzari buruz. Kantugintzan dokumentazio mailan zeintzuk gauza edo zeintzuk ekimen dauden ekartzea. Eta aurten ekarri duguna da ondare ikusentzunezkoen ondareak daukan dokumentazio mailako gaiak tratatzeko helburua. Xenpelarren ditugu bideoa eta audioa da gure dokumentu importanteena bertsolaritzaren ondarea jasotzeko. Eta bideoa azken urteetan bihurtu da herrietako bilketak egiteko dokumenturik eta importanteena. Gaur egun bideo grabazio bidez egiten diren hainbat ekimen daude herrietan eta eragile ezberdinek eginda, ez? Eta orduan jardunaldi hauetan nahi izan duguna da bideo bidez egiten diren ondare bilketa horien aspektu ezberdinak ekarri, abaniko baten modura, pixkat denak ikusteko moduan eta ikasteko, alor ezberdinetako gaiak aztertzeko denborarik ez du emango, baina behintzat ezagutzeko, ezta? Eta helburu horrekin egin duguna da, batetik alde teknikotik ekarri bideoen tratamentu dokumentalak zertzuk ezaugarri dituen, eta hor pixkat azaldu bai formatu aldaketak, zenbat okupatuko duten, holako gaiak esperientzitik azaldu, nola grabatu behar diren gutxieneko ezaugarriekin bai elkarrizketak edo ekitaldiak edo horrelakoak egiten direnean, baina oinarrizkoa beti gutxienez esan zer gertatzen den hor grabazioetan, eta gero editajea eta internet publikazioan ere zeintzuk aukera dauden. Oso oinarrizko, behintzat abaniko zati horretan, alde teknikoan alorroiek pixkat azaltzea. Eta beste aldean, egitasmo mailan dauden esperientzia ezberdinak ekartzea, Euskal Herri mailan, ez? Hainbat daudelako. Helburu ezberdinekin egin dira lan asko, Euskal Herrian ari dira egiten lan asko, eta orduan esperientzia horietatik bideo grabazio mailan zeintzuk ikasketa izan dituzten eta zeintzuk gauza positibo hartu duten kontatzea. Eta hortik danetik behintzat ezagutza bat hartzea. Hori da aurtengo helburua. Hizlariak izango ditugu batetik maila teknikoa azaltzeko, gai teknikoak eta azaltzeko ahotsak elkartetik, etorriko dira Idoia Etxeberria eta Izea Odria. Eta bertsozale elkartetik Neritz Urkola eta Nere Erkiagani egongo gara. Da beste Euskal Herriko egitasmo eta esperientzia ezberdinak egongo den abaniko zati horretatik, etorriko dira batetik liburutegi mailan, tokiko bilduma egiten den egitasmoa egiten ari dira Amarako liburutegian. Eta etorriko da hortik Larraitz Idarreta kontatzen beraien esperientzia. Gero bestetik euskara mailan, euskalkien bilketa eta euskara hizkuntza mailan eta baita herri memoria berreskuratzeko egitasmo modura Oiartzundik etorriko da Ane Lardi. Eta gero beste egitasmo bat dago Durangon, memoria historikoa eta gerrako justizia, memoria historiko hori berreskuratzeko ahaleginetan dabiltzanak, eta etorriko dira Andoni Barreña eta Unai Iturriaga, beraien esperientzia kontatzen. Eta laugarren esperientzia ekarriko duguna da, Aldudarrak elkarteak egin duena herri
komunitate gintzan, edo bideograbazio bidez komunitate gintzan, hasi bideograbazioak egitetik, eta gero bilakaera oso interesgarria izan du herri telebista bat sortu arte, ezta? Eta bereiek nola hasi ziren kontatuko dute. Aurtengo jardunaldiak daude zuzenduta batez ere, herrietan bideograbazioak edo ondare bilketa egiten ari direnentzat, eta hainbat eragile daude horretan, batetik hasi liburutegiak liburutegiak edo artxiboak, tokiko bilduma deitzen den hori gauzatzeko, garai batean paperezko dokumentazioak eta biltzen ziren, herriaren historia eta izateko, norbaitek behar izan ezkero, eskaintzeko. Eta gaur egun bideoa da tresnarik eta eraginkorrena alor batzuetan. Orduan, liburuzainentzat eta artxibarientzat zuzenduta dago, horrelako ekimenak buruan badituzte, pixkat hemendik idea batzuk hartzeko baliagarria izateko helburuarekin. Baina baita ere, herritarrentzat, kultura elkarte edo euskara elkarteetan edo beste edozein elkarteetan bideo bidez lanen bat egitasmoren bat egin nahi badute, eta udal teknikari langile edo arduradunentzat ere bai. Zabalik dago, baina batez ere bideo bidez zerbait egitera doazenentzat. Eta bereziki liburutegi mailan, hor egin nahi denean aurkitu aldirelako gai batzuk argitzea komeni direnak. Eta egingo da maiatzaren 12an, goizeko 10:00-etatik ordubiak arte egingo dira denak, hitzaldi guztiak, bazkaltzeko aukera izango dugu, gero lasaiago hitz egiteko agertutako gaien inguruan, eta bilabonan izango da, Subijana etxean, berton. Da izena eman behar da maiatzaren 10 arte. Maiatzaren 10ean bukatuko dugu izenak jasotzea eta antolatuko dugu lekua eta dena.